Estudios de la inmigración, que en muchos sitios eran los que hacían del contacto cultural, es decir, eran los que eran capaces de comprender antes la lengua inglesa y hacían de eslabones entre la familia que todavía no sabía el idioma y aquí aparecen como desde el principio son los que mejor hablan los que le piden continuamente. Hay un momento en que un niño le dice a la madre, no digas tal, se dice tal cosa, y es ese proceso también de americanización, que se ve desde el principio. Hay varias tramas que hacen eso, hacen esa imagen metafórica del viaje, y cuando dice que es un viaje, que es un país tan grande, el cómo en ese país tan grande se van progresivamente convirtiendo en americanos. Hay una escena que es clave, que es cuando tiran los fuegos, todo ese hogar donde están los espíritus, lo tiran y deciden, bueno, es que estamos en un país nuevo y tenemos que empezar a cambiar. Ese es uno de los elementos que no es en esta película, es decir, en películas parecidas también de esta época, que también presentan la idea de la epopeya de la inmigración, entonces la epopeya de la conversión en americano y el sueño americano que lo repiten continuamente, hacen tramas muy similares, tramas en las cuales se pasa de una situación inicial en la que se describe una serie de características lo más extrañas posibles y lo más diferentes posibles a lo americano, a una parte final en la cual los propios vascos que han llegado han admitido que donde están tienen que hacerse americanos, aunque a la vez hay una trama que es un poco al revés, que es el único americano de la película está, en cierto modo, haciendo el paso contrario, es decir, admitiendo hasta cierto punto lo bueno que pueden tener los vascos, pero la principal, esa, es una de las... Y es realmente la película, la trama es esa, es el proceso de conversión, ¿no? Y respecto a las imágenes que hay de lo vasco... Curioso el estereotipo, por ejemplo, que ellos piensan, me imagino, ¿sabéis? ¿Sí? Que ellos tienen, que es flamenco, ¿no? Sí, sí. Bueno, hay que tener en cuenta una cosa. Estamos hablando al principio de franceses y además se les identifica como franceses. No hay restos de euskera, no aparece, es decir, el idioma de comunicación es el francés y dejan muy claro que son vasco-franceses. Sin embargo, estamos hablando de que hay elementos como ese de la danza y algunos más que hablan del mundo, bueno, nos parece extraño que, bueno, realmente el personaje que hay, contrataron a un auténtico bailador flamenco, Pedro de Córdoba, que es el que aparece bailando, el que hace la coreografía inicial, que por cierto tiene una historia muy interesante porque él es un antifranquista exiliado y que tuvo mucho éxito en Estados Unidos y en Europa, bailando flamenco, ¿no? Y bueno, pensamos que no es vasco, ¿no? Pensamos que no es vasco. El año 59, como se hace la primera fiesta, el primer fiesta vasca, la de Reno Sparks, dentro del programa se incluye flamenco. Es decir, nos parece que no es, pero efectivamente en aquel momento llegó a incluirse, ¿no? La onomástica. Pepe, he preguntado aquí a los que conocen si es un nombre francés, no es. El caso de Fernando, soldado napoleónico, que tiene, por otra parte, el don de la eterna juventud, porque si la película ocurre en la década de los 50, guerras napoleónicas que se acaban en los 14, hay 35 años, no sé, no coincide. Hay una serie de anacronismos muy interesantes, es decir, el anacronismo de la pelota. Está el Jai Alai. Sabemos que el Jai Alai se crea al final del siglo XIX, que no es posible aquí, pero bueno, es un anacronismo. Las guerras napoleónicas es otro anacronismo al revés, pero bueno, podemos aceptar ese pequeño universo, ¿no? Pero en principio, En principio incluyen ese tipo de elementos. Lo de, ejemplo, incluir la Jai Alai es muy interesante porque es la primera vez no que aparece el Jai Alai en cine americano, sino que aparece específicamente relacionado con lo vasco. Las primeras menciones que hay al Jai Alai en películas americanas son de la década de los 30. Una película, no me acuerdo ahora, lamentablemente no tengo nombre en la cabeza, es una película que trata sobre Cuba, y otra película que se llama Crisis del año 42, que es también una de estas grandes películas, que ocurre en un país latinoamericano innominado, básicamente es México, y la introducción consiste en el asesinato o intento de asesinato del presidente del país cuando asiste a un partido de pelota de Jai Alai, además un Jai Alai con un inmenso Jai Alai parecido al que hay en Tijuana, a la estatua de un jugador de Jai Alai que hay en Tijuana delante, refleja mucho esa imagen. Y luego hay una película de una mención muy breve, pero muy interesante, en una película de Orson Welles, que conocía muy bien a los vascos, porque hizo aquel famoso documental, y sin embargo cuando hace para mí la mejor película de él, no tanto Ciudadano Kane, como la que se llamó en castellano Sed de Mal, no me acuerdo el nombre en inglés, que ocurre en la frontera entre Estados Unidos y Texas, una policíaca la manera en que tiene para reflejar Orson Welles el cruce de Estados Unidos a México, estamos hablando de Texas, es un inmenso cartel con un jugador de Jai Alai anunciando el frontón que supuestamente hay al otro lado, cuando realmente en la otra parte sabemos que en la zona que bordea con Texas no hay frontones en esa zona, se sabe el de Tijuana, ¿no? Posiblemente Orson Welles o quien, no sé si él o quien se encargó del trecho de la película, tenía en mente lo que cualquiera que viva en Los Ángeles conocía, que es que cuando se iban a la otra parte, a Tijuana, pues a todo tipo de vicios, el juego, la bebida y todo lo que se pudiera, efectivamente iban al Jai Alai de Tijuana. Y entonces, en el universo mental, y el que aparece en las películas, Jai Alai, aunque es un nombre en euskera, y de hecho se indica muy bien y se refleja que aunque ponga J es Jai, como se pronuncia así, no como lo dieron americano, sin embargo es la primera película en la cual se hace una mención específica a que es algo vasco. Aunque sea anacrónico, sea imposible, pero es una de las que hay. Otros elementos. Nos casamos con 7 años y nos eligen los padres la boda, lo del fuego y los espíritus. Eso lo podemos reconocer. En el fuego sí. En el fuego que tenía que estar encendido siempre en la casa. No había que dejar que se apaguen por los espíritus de los ancianos. Sí, de hecho, una de las posibles vías es artículos de Barandiarán, que se han publicado sobre folclore y sobre una interpretación del onencharo, no el orencharo, sino el onencharo, que era un tronco de Navidad que tenía que estar todo el año encendido. Le recogen algunas cosas y en parte el guionista se ha basado en parte en ellos. Es decir, en parte. Sí, por ejemplo, lo de la boda, los esponsales en los 7 años, evidentemente no ocurre en el siglo XIX, en el siglo XX en el País Vasco, pero ocurría en siglos anteriores. Es decir, los elementos que aparecen, muchos de ellos, se puede establecer una vinculación en base a la literatura existente en aquel momento que podía estar accesible sobre lo que se hablaba de los vascos, ¿no? El hecho más claro es lo de las referencias directas a Carlomagno, en la batalla de Roncesvalles, que es una de las más evidentes, ¿no? Pero en todo caso hay cuestiones que se ve que eran muy de investigación, es decir, por ejemplo, el irrintzí, el hecho de que, y que hay un intento además, el irrintzi es algo que no se puede conocer, la vestimenta de los vascos no es que sea muy fidedigna, pero es de las más logradas, incluso cuando se intentan al final calzar con una especie como de abarcas mal interpretadas, pero hay. Es decir, hay una serie de elementos que efectivamente se pueden encontrar en relaciones con lo que en aquel momento estaba accesible, que se podía conocer, que se había escrito sobre los vascos y que se podía en cierto modo interpretar, ¿no? La música del funeral también, que es de Zuberoa, Sí, sí, sí. Hombre, incluso usar el irrintzi como medio de comunicación. Claro, ya, pero en aquel momento se sabía que en las montañas de España había gente que usaba sistemas, el silbo en Gomera, que se usaba como sistema de comunicación. Hay que pensar que para ponernos en la mente del que esté allí en California o donde estuviera, pues estas diferencias entre nosotros de 100 kilómetros arriba, 100 kilómetros abajo, son pequeñas. La onomástica también es importante porque esta es la película más clara en la cual hay mezcla de elementos francés y español. Este es el México-París, esa cuestión, ¿no? Bueno, el Fernando Dauphin, Dauphin de apellido, que no es muy vasco, de hecho no hay ese tipo de elementos, pero la mezcla Pepe, Fernando, nombres castellanos, apellidos franceses, son vasco-franceses, pero tienen un mundo musical español, lo reflejan en bastantes ocasiones, ¿no? Es una cosa más así que hayáis visto antes de la película. Había una, no sé si leyenda o realidad, pero entre y lanzaba en las granadas. Sí. Dice que es una leyenda. Bueno, Técnicamente. Pero tiene que ver con Tiene que ver con esta idea, utilización. Pero hay un elemento que de hecho fue en gran medida el por qué fue rechazado por los organizadores del Festival Vasco del año 59, y no es una presencia en la película, sino es una gran ausencia. Ahí falta algo en esa descripción, falta algo. Aparte de que, bueno, el hecho de que presenten familias enteras viajando, sabemos que no se relaciona mucho con lo que conocemos de la migración vasca a Estados Unidos, que es fundamentalmente una migración primero, vamos a decir, de fundamentalmente masculina y solteros, y luego sí que hay femenina, pero no hay grupos familiares en gran medida. Esta imagen que tenemos es más la imagen del pionero aplicada al vasco, pero sin ningún tipo de crítica. Pero hay una ausencia que es inmensa y que habría sido esperable, y de hecho en muchas de las otras películas que en aquel momento se hablan sobre vascos, es presencia dominante. La oveja. La oveja, la oveja. Esa es la gran incógnita de esta película, que no aparecen las ovejas y que eso es lo que en principio nos descoloca respecto a lo que hemos visto, que además simultáneamente en ese mismo año 59, en series de televisión, la película que presentamos ayer también, aparecía esa referencia de los vascos llevan a la oveja en la sangre, y es algo que además lleva apareciendo, como hemos visto, desde comienzos del, casi del cine, en el cine mudo ya había esa cuestión, ¿no? Es una de las cuestiones que me sigo planteando, ¿por qué en esta película y en otra más, y también es de la década de los 50, película Titanic, también los vascos que están emigrando en aquel momento a Estados Unidos no hablan de ovejas, sino que dicen que van a California? Bueno, en Titanic dicen a California, quizá a Oregón, a plantar viñas, a plantar vides y a producir vino, ¿no? Es una de esas cuestiones que hay que preguntarse de dónde proceden, porque realmente lo que te conocemos del universo de la presencia vasca en Estados Unidos, que sabemos que, sobre todo en el oeste, en gran medida son pastores, hay otras comunidades donde no hay tanto pastoreo. La comunidad, por ejemplo, de San Francisco, sabemos que había mucha vinculación con los acabaron especializándose en ser jardineros. El trabajo de Pedro Oyarzábal, Gardeners en San Francisco, que de hecho alguna película también lo refleja, pero esta cuestión de las vides, que está en los años 50, pues es una de esas preguntas, ¿no?, que no tengo respuesta. Tengo una hipótesis, pero la tengo a falta de trabajar, y es que en ciertas leyendas de Los Ángeles, entonces estoy pensando que claro, el cine es fundamentalmente Los Ángeles, y ahí tenemos que entender que el mundo no es Estados Unidos, sino es como lo veía la gente que estaba viviendo en aquella urbe, ¿no? Corren ciertas leyendas, y de hecho un libro publicado en 60 que hablaba de leyendas angelinas y comentaba de una cosa que llamaban el Red Basque. El Red Basque era, en teoría, supuestamente, un tipo de vino que se vendía o que debía venderse, no lo tengo comprobado, no conozco cómo es el proceso, pero contaba, en la conurbación de Los Ángeles. Y lo que este libro explicaba es que el origen tenía que ver con los pastores, que había colonias de pastores cerca de Los Ángeles, en Valle San Fernando al norte y luego en la zona de Chino, que sabemos que hay un centro vasco, y que sí que eran pastores de ovejas, y lo que venía a decir es algo así como que en tiempos de la prohibición, Estos pastores aplicaron lo que aparece en la película, es decir, nosotros sin vino no trabajamos. Entonces, si no nos aseguran que tenemos una provisión de vino para comer, nosotros aquí no nos quedamos. Algo parecido, es lo que decía la leyenda, ¿no? Y que entonces que habían acordado los dueños de algunos de los ranchos en cederles unas viñas o unos terrenos donde había plantadas vides para que ellos produjeran su vino. También puede estar ligado al hecho de que en varios lugares del oeste también se sabe que había vascos implicados en el contrabando de alcohol y, bueno, es ese universo, ¿no? Entonces, lo que dice esta leyenda explicativa es que cuando acaba la prohibición, pues este vino que hacían los vascos, que tenía cierta fama local, pues algunos comenzaron a venderlo. Y que se debía vender como un vino local con el nombre de Red Basque en la zona de Los Ángeles. Si esto fuera cierto, podría ser una explicación de imaginarnos eso, pues que al señor guionista que le dicen, usted tiene que hacer un guión de vascos, y va, mira, y que es vasco, y se acuerda pues que le vende el vino, pone Red Basque. Podría ser una cosa, porque solamente en esta década, solamente en unas pocas películas donde aparece esta mención al vino, ¿no? Y fue una de las cosas por las cuales fue rechazada, porque los vascos que estaban allí en el oeste no vieron esta experiencia del vino en ningún modo alguno reflejada en lo que conocían. Lo que hay que explicar también que Sí, pero ten en cuenta que también aquí es un cambio de también creación identitaria, es decir, sabemos que eran nacidos en el País Vasco, pero no eran vascos. Y me explico por qué. Es decir, la imagen o el grupo en el cual estaban integrados eran el grupo de los españoles, los occidentales eran españoles. Es decir, es otra cuestión. Sabemos que hay vascos en el oeste desde fechas muy, muy, bueno, en el oeste, en California, desde antes de la conquista, de antes de la independencia de México, durante el periodo español sabemos que hay, sabemos que después de la independencia de México sigue habiendo vascos, sabemos que cuando llega la anexión a Estados Unidos llega esta última oleada de migración, que es la que da pie a todo lo que tenemos hoy en día, pero durante mucho tiempo estos no son vascos. Es decir, hay luego un proceso de elaboración identitaria hacia el exterior, hacia el interior y hacia el exterior, que tiene que cristalizar, ¿no? Y esta es una de las cosas que aparece aquí. Es decir, realmente aquí lo que hay es el guionista enfrentándose al reto de tener que explicar un concepto vasco que no es muy conocido, que posiblemente el público no tenga grandes conocimientos de lo que significa realmente, al cual puede acceder a través de una serie de información más o menos extensa, que interpreta más o menos como puede y sobre todo una cuestión también interesante, que es que lo tiene que intentar integrar en todo el universo de preconceptos que el público que ve la película entiende. Entonces no, tienes que más o menos encuadrar este elemento novedoso en el mapa mundi de los diferentes, en este caso, tipos étnicos, ¿no? Y claro, si lo vasco lo encuadras en un sitio localizado entre Francia y España, pues una de las cuestiones que aparecen, y aparecen aquí muy evidentemente, es confundir el País Vasco está entre España y Francia, el País Vasco es algo medio camino entre español y francés. Es una de las interpretaciones que hacen, pero que tiene mucho éxito después, es decir, todavía en series de los años 90 y comienzos del siglo XXI, aparecen todavía. Por ejemplo, el uso de antroponimia mezclada, es decir, de intentar explicar lo vasco a través de juntar nombres que sean españoles y franceses, una combinación, todavía lo hacen en series de los años 2003, 2004, aparecen todavía, ¿no? Hay una serie muy buena, se llama I-Ring, en 2006, y los protagonistas son etarras que van a hacer un atentado contra un partido de fútbol americano. Yo no entiendo la lógica de por qué vamos a atentar contra un equipo de fútbol americano. Si fuera contra, no sé, el Real Madrid lo entendería, pero... Y los etarras tienen nombre español, su definición es, llevan nombre español, claramente español, llevan una chapela Y llevan la camiseta de la selección francesa, con el coq. Bueno, me gustaría saber a qué proceso mental ha llegado para tener esa imagen, ¿no? Pero claro, mezclan, es que es el mismo universo, ¿no? Ese universo de que, bueno, está la txapela que en este momento ya estaba como parte incluida, pero vuelven a identificar, a poner el referente al que ve la película, al que ve la serie, en algo francés y algo español. Y bueno, pues la banderita y el le coq aquí, ¿eh? Y Respecto a Principio, De una clave de ¿Sí? interpretación es que todo eso es para O sea, ponen vascos franceses y después te ponen flamenco y bueno, yo creo que no se construye una significación, sino que simplemente es como una búsqueda de un poco marketing, ¿no? Sí, no, no. Sí, pero también buscan hasta cierto punto vamos a ver, que sea una rigurosidad histórica o una rigurosidad etnográfica, es evidente que no podemos encontrarlo, pero sí buscan una rigurosidad de contacto con el público, es decir, de integrar elementos que el público conozca y sobre todo acepte. Y de hecho en el mundo de los estereotipos étnicos son bastante perdurables y tienen una capacidad de mantenimiento en el tiempo notable, quizá por dos motivos. Primero, por igual pura economía de medios, es decir, es mucho más sencillo ir a lo que ya funciona, pero es que además también generalmente el público, cuando ya tiene elaborado una serie de pautas y unos esquemas, nos encasilla de personajes, presentarle un alemán vago, por ejemplo, es una cosa muy complicada, ¿no? Es decir, porque el estereotipo va por otra parte. Entonces, en gran medida los guionistas suelen querer no arriesgar, pero hasta tal punto que, por ejemplo, en las últimas películas que hay, en las que aparecen referencias no a estos, a pastores o a terroristas, que son estereotipos, sino a ese tercero que está emergiendo, que es el de la gastronomía, vinculado a lo vasco, bueno, me he sorprendido porque he llegado a encontrar copias exactas de los diálogos. En series diferentes, cuando hacen la referencia a lo vasco, tengo el mismo diálogo, la misma frase, el mismo contenido en una serie Boston Legal en 1998 y en una serie The Apprentice que es de 2007. Pero cuando digo exactamente es la misma. Yo, de hecho, llegué a pensar que un error mío, digo, me he equivocado porque sé que esta frase, este diálogo corresponde a esta serie y yo lo tengo puesta en esta otra, me fui a comprobar y efectivamente lo copian. Hay también ese tipo de elementos. De hecho, lamentablemente de esta película, como no es una productora de estas que duró poco y no es de las más importantes, no he localizado dónde está, si queda el archivo interno, pero cuando hemos tenido ocasión de entrar en los archivos de la producción de las películas, en los cuales, por ejemplo, podemos ver incluso qué tipo de referentes documentales les dan a los guionistas para que tomen información sobre cómo construir personajes de un tipo determinado, en gran medida muchas de la información que les dan son películas previas. Es decir, películas previas, dicen, bueno, no vamos a innovar, ¿no? Vamos a intentar. Y ponen películas ya preexistentes y entonces hace que muchas veces las nuevas películas refuercen lo que había en este momento, ¿no? Yo he cumplido mi cometido, que era darle tiempo a nuestro elaborador de conclusiones, que tuviera tiempo suficiente para hacerlas, con lo cual creo que Ismael, zure txanda da. Bueno, arratsalde on, denbora gutxi daukagunez, eta ni naizenez bukaera emango diona, <laughs> kolokio honi eta lan zailena tokatu zat nei, ezta? Ba, konklusio batzuek edo aurreatzea, zaila baldin bada ere, bi egun hauetan gauza askoi buruz hitz egin dugu, oso intensua izan da, ezta? Esan nahi dut, oker ez banago 16 hitzaldi egon dira eta 16 hitzaldi horietan ba, idea asko egon dira, ez? Alde batetik, konklusio moduan zoriondu nahiko nuke antolatzaileei, ba, bai Eusko Ikaskuntzai eta Poko Unibertsitateko adarrari, zoriondu proiektuaren egokitasunagatik. Nik usten dut oso egokia izan dela gaian aukeraketa, diaspora eta artien arteko harremana ba, zein dan, eta ba, aztertzia bi egunetan ia badaon harremanik, eta ikusi duen bezala ba, badago harremana, eta gainera, bueno, ba, maila handiko interbentzio batzuen bitartez, ezta? Iruditzen zat, hori azpimarratzeko moduko zerbait dala. Iruditzen zat, oso maila handiko aurkezpenak izan diala, oso maila handiko ikerketak daudela ja martxan. Nik uste dut lan handia daola egiteko, baina baita ere alde batetik lasaitu nau lau lan handia egiten ari zeatela, <laughs> ezta? Diasporaren inguruan. Eta horrek, ba, nik uste dut, erakusten dula gai interesgarria dela gure gizartearentzat eta gure ikerketa zentroentzat, unibertsitate edo beste eusko ikaskuntza edo horrelako elkarteentzat, ezta? Alde batetik, artea eta diasporaren arteko harremana aztertu behar gendun, eta nik, ba, egun hau, bi egun hauetan hitz egindakoaren arabera esango nuke arteak eta diasporen arteko harremana, ba, harremanei buruz hitz egin beharko genukela, ezta? Alde batetik, arteak ikusi ditugulako, literaturari buruz hitz egin deu, musikari buruz hitz egin deu, dantzari buruz ez deu hitz egin, baina hitz egin beharko genuke agian. Arte plastikoei buruz hitz egin deu, eta gero hitz egin deu diasporei buruz, ez diasporari buruz. Nik uste dut badaudela, batez ere hemen bi egun hauetan azaldu dira bi diaspora mota ezberdin, alde batetik diaspora politikoa eta diaspora ekonomikoa, ez, alde batetik emigrazioa izan da, ba, baliabide ekonomiko nahikorik ez zeukatelako beraien herrialdetan, baina bestaldetik egon dia baita ere, ba, ihesaldi beharrezko batzuek, ba, politika zala eta batez ere, ba, gerra zibilaren inguruan. Eta hori izango litzateke, ba, gauza orokor bat esateko, ba, bi egun hauei buruz. Baino, nahiko nuke baita ere atalez atal aztertu ja, ba, bete dian gure aurreikuspenak edo espektatibak edo horrelako zerbait, ze, antolatzaileek, banatu gendun, bi egun hauetako interbentzioak banatu genituen lau ataletan, lau atal handietan, atal bakoitzean aztertzen da diaspora, ba, ikuspuntu ezberdin batetik, edo nahi baldin baduzue esparru propio batetik. Aurrenengo atal handia izan zen euskal artearen harrera atzerrian, euskal artearen harrera atzerrian, eta, gai asko azaldu dira atal honetan, ez? Alde batetik, niretzat atal honetan adierazgarrienetako gauza bat izan da, ba, euskaldunen eragina eta indarra boteregunetan, hori niretzat, ba, sorpresa txiki bat izan da, idea oso interesgarria da. Ikusi dut, ba, badaola diaspora ez horren ahul bat, edo ez horren pobre bat, edo ez horren, ba, esango genuke, tragiko bat, badaola diaspora bat, eragina izan duna botere gunetan, eta hori, nik uste dut oso ondo ikusi gendula, Juan Luis Blanco Mozoren hitzaldian, San Inazioren eleizan edo kongregazioaren eleizaren kasua Madriden, bihar hori botere gunetan eoteko, kontrolatzeko defensa moduko bat izango zan seguraski. Gustatuko litzaidake baita ere jakitea ia Parisen egon zan horrelako zerbait, ia euskaldunak lobbying bat izateko gogorik izan zuten momento batean edo bestean. Bestalde, Laura Martínez de Gereñuk ere erakutsi ziun, Ameriketako arkitektura garaikidean ere euskaldunen presentzia nabarmena izan dala. Alde horretatik, ez litzateke horrenbeste boteregune politiko bat izango, baizik eta botere ekonomiko bat. Eta alde horretatik ere interesantia iruditu zat, ze beti eduki deu ikuspuntua, diasporaren inguruko ikuspuntua izan da, diaspora pixkat negatibo bat, ez? Pobreak edo emigrantiak izan dianak, edo politika gaiatik alde egin behar izan dutenak, eta alde horretatik eman dio diasporaren beste ñabardura bat, edo ikuspuntu bat, edo horrelako zerbait. Emigrazio ahularen kasua, edo emigrazio pobrearen kasua, edo beste emigrazioaren kasua, oso interesgarria izan da, pixka kontrastez, justu, Argitxu Camusek emandako hitzaldia, ze justu kontraste handia izan zan, ez? Horrelako identitatea, gordetzeko bihar izugarri hori ahultasunaren aldetik, identitatearen defensa hori modu askotan egin daiteke, musika eta dantza oso nabarmena dira gaur egungo, Ameriketako euskaldunen artean, ez hizkuntza ez horren beste adibidez, baina baita ere sinboloen, sortzea, ez da? Edo sinboloaren atxikitzea edo horrelako zerbait izan daiteke, ez? Artearen ahalmena sinbolo horiek sortzeko eta identitate horiek gordetzeko nik uste dut, bastante agerian gelditu zala bere hitzaldian, baina baita ere, guztiok ikusten ditugun irudietan edo ezagutzen ditugun gauzetan, ez? Hor sartzen da baita ere beste ideia interesgarri bat niretzat ikertzeko moduko zerbait dela eta pixkat komentatu genduna, eta da tradizioa eta modernitatearen arteko arazoa, ez da? Edo talka bat da hor, badakigu guztiok dakigu, emigrazio ahul horrek edo emigrazio pobre horrek joera nostalgikoak izaten ditula eta irudi idealizatu xamarrak izaten ditula, jatorriko herrialdearen inguruan, eta hor modernitatea ez da ondo kabitzen. Eta niretzat arazo konponezina da, ez daka, zera handirik, ez? Konpontzeko, bide handirik. Agian ez litzateke arazo izan behar, besterik gabe, ez? Tradizioa egongo litzateke hor, modernitatea da hor, eta bion arteko konbibentzi pazifiko bat egon daiteke, ez? Buruan dazkat adibidez, Renon, bilatzen dituzun gauza bereziak, ez, adibidez, pick and punch, ez, tradizio asmatu bat edo horrelako zerbait oso tradizionala izan daitekena, eta, simbolo bihurtu dana edo horrelako zerbait, eta bestaldetik, arte garaikidearen aukeraren, zailtasuna, toki horietan, nahiz eta guk insistitu, Euskal Herritik ematen du guk eraman behar deula modernitatea tradizio, pixkat zaharkitu horreta, guretzat pixkat arraroa dalako, baino, behaiek kontutan hartu gabe, jakin gabe, behaiek diala benetan diaspora, eta ez gu ez gea diaspora, ez? Alde horretatik oso interesantia iruditu zitzaidan baita ere, Erik Dixarriren, hitzaldia, esan zunean, Euskal Herriko modernitateak nola, kanpora joteko beharra izan zuen momentu batean, tartean Nueva Yorkeko bidia, New Yorkeko bidia. Eta baita ere aipatu zunean erakundeetatik egiten dan ahalegina modernitate hori, bultzatzeko edo ahalegin eza, ze berak aipatu zuna izan zan ahalegin gutxi egiten dela modernitate horretan, insistitzeko. Ez, adibidez, berak aipatu zuen Etxepare Institutuaren programak, Eusko Jaurlaritzarenak eta Guggenheimerenak, eta nik usten dut hor, problema txiki badakaula, eta ez deu ulertzen, ez dela, ez deula ulertzen artea eta orokorrian kultura, ba, dala guk saldu dezakegun gauzarik interesgarrienetako bat. Eta hor ez da indar nahiko jartzen beste gauza batzuekin alderatzen baldin badeu, ez? Eta horregatik, ba, nik Etxepare Institutua, ba, hor bastante ahul ikusten dut oraindik, batez ere diru aldetik, esan nahi dut, ze, bueno, ba, nik, ez dut esango Institut Français edo British Council antzeko zerbait izan daitekenik, baino izan beharko litzateke, eh? Gertatzeana da, ba, bueno, ba, guk, ba, beste gauza batzuetan galduta gaudela, ezta? Aurrenengo atala alde batera lagata, bigarrenea pasako naiz, eta horrela pixka bat azkarrago joango naiz. Bigarren atalak izena zuen Euskaldunen identitatea arteetan, ezta? Euskaldunen identitatea nola islatzen dan arteetan. Garbi laga zion Claude Mahachek, ba, 19. mendetik aurrea ja, arteak zabaltzen ari ziala Euskaldunen lehenengo estereotipoak, nola ikuste zian Euskaldunak, ba, literaturan, arteetan. Normalian estereotipo horiek emigrazio uholde ezberdinetan errepikatu egin dira. 19. mendeko aurrenengo emigrazio uholdean euskalduna langileak zian eta, azkenengo emigrazio, uholdeetan, ba, jarraitzen deu langileak izaten. Itxuraz, estereotipo hori igual ez da horren estereotipo. Kristauak eta jatunak ja agian ez horren beste, baino, bueno, 19. mendetik datorren gauza bat izan daiteke, eta hor gelditu dira, ez? Oso garbi gelditu zan baita ere estereotipo horiek eta gaurko pelikulan dudik gabe, eta, eztabaidan oso garbi gelditu dana da estereotipo horiek, ba, literaturan, zinean, argazkigintzan eta pinturan, ba, nola islatu dian, nola ikusi dian, ba, literatura amerikarrean Edurne Arostegik Dragoren literaturan, ba, nola islatzen dan pixkat euskaldunen estereotipoa, ba, kontatu zion, baina ba, hor dago idea bat nei asko interesatu zitzaidana, eta da, ba, pixkat hartzaileen ezjakintasuna eta aurreiritziak, ezta? Ez da bakarrik gu diaspora bat edo gure, ba, batzuek diaspora batean juntziala baita ere, toki batzuetara juntzian eta hor, daude, ba, ezjakintasun handia gurekiko eta aurreiritzi dexente gure aurrean, ezta? Baina baita ere guk eramaten ditugu gure aurreiritziak eta gure ezjakintasunak, eta guk ere ez dakigu asko, ba, emigratzen deun herrialdei buruz, eta aurreiritzi dexente dazkagu emigratzen ditugun herrialdeei buruzkoak, ezta? Hor ere nik uste dut gai interesgarria dala daola ikertzeko, eta, bueno, pues alde horretatik animatzen dut, ez? Topikoen inguruko gaia ere interesgarria da, exotikotasuna, ba, lehenago komentatu deun, langile izatearena, komunitate itxiarena, horrek eragintzun ideia interesgarri bat, eta da ia euskaldunak modu batera edo bestea marginazio negatibo bat sufritu zuten edo ez, hitz egin gendun atzo bosko hitzari buruz, ez? Eta horrek hori ere ez dago gehiegi ikertuta, gustatuko litzaidake jakitea. Nik uste dut konklusio honetan, galdera gehiago daudela erantzunak baino sentitzen dut, eh? Baino, marginazioa sufritu zuten euskaldunak, nolakoa zan marginazio hori? Arteak islatzen du marginazio hori, edo artea da beti mundu, ba, pixkat, extra bat, ez? Nere ustez ez da horrela, artea da gizartea eraikitzen duen gauza bat, ez da dekoratiboa, ez da gauza marginala, ez da horrelako ezer, eraikitzen du gizartea beste gauza bat bezala, ez da. Zineko estereotipoak, ba, dudik gabe Oscar Alvarez Gilak hitz egin ziun estereotipoari buruz, gaur ere bai. Nei interesgarria iruditu zitzatan berak aipatu zituen lau estereotipoak, ez? Artzainak, ardogileak, pilotariak eta terroristak, ez? Oso estereotipo interesgarriak iruditzen zaizkit, alde batetik, ba, sortzen dulako beste, gai bat neri interesatu zitzaidana, eta da, estereotipoa berezkoa dian edo testuinguru internazional bat edo nazioarteko testuinguru batek edo testuinguru batek modu batea edo bestea, ia, ba, estereotipo horietan eragina daukan, ez? Nere ustez, alde batetik ematen du estereotipoak, hortxe daudela eta fabrikatu egiten diala berez, baina nere ustez neurri handi batean testuinguru internazional batei edo nazional batei erantzuten diote, ez? Adibidez, leheno gaur goizian, komentatu danean, Maialen, ez, horixe, Narbaitz, Maialen Narbaitzek komentatzen zuen, Ba, nola, bueno, propaganda politiko bat egin zan errefuxiatu batzuen kontra, ez? Francok esatezun pertsona horiek, ba, komunistak ziala, iraultzaileak ziala, eta orduan, ba, hori estereotipo bihurtzeko arrisku bat egongo litzateke. Kasu honetan terrorismoarekin gertatu dan bezala, ezta? Matteo Manfredik hitz egin ziun beste arte bati buruz, eta da argazkigintzaren artia, eta horrek ere beste idea batzuk eman zituen niretzat oso pentsatzeko modukoak eta alde batetik nola fabrikatu nahi deun gure irudia, hau da, nola ematen, ze irudi ematen deun guk argazkien bitartez hori oso ondo ikuste zan atzo, ez? Ze irudi ematen dun emigrantiak bere buruari buruz, ze irudi ematen dun hartzaileen herrialdeak baita ere, ikusten gendun Uruguaiek nola momento batean, gogoa daka Europan zabaltzeko idea bat, eta herrialde badala jendia hartzeko, ez? Eta hori ere interesgarria da, baina baita ere, niretzat, interesgarria izan zan, ba, euskal zentro bakoitzak nola eman nahi zun irudi ezberdin bat, ez? Euskal zentro batek ematen zun irudi bat, beste batek gaztetasunaren irudia ematen zun bitartean, ezta? Hori ere interesgarria da. Bestalde, hor dago baita ere ondarearen ideia, hau da, hor, emigrantien argazki, familia argazkiak eta horrela zenbat egon daitezkeen, bihar hori, hori jasotzeko eta ikusteko, iturri horien bitartez nolakoa izan dan emigrazio hori eta, bueno, pixka bat horren inguruko ikerketaren beharra eta alde batetik poztu nintzen, badakitelako bere tesisa argitaratu egin zalako, eta alde horretatik, nik uste dut bide horretan jarraitu beharko genuke, ez? Uste dut Eusko Jaurlaritzaren, argitalpen bat izan zala edo horrelako zerbait, aipatu zuna. Azkenik, Zoe Brayek, pinturaren adibidea jarri ziun, eta diasporaren pintatze hori, proiektu artistiko moduan ze interesgarria dan, ezta? Esan nahi dut, iruditzen zait gaur egun arte munduak ere asko aportatu dezakela, eta proiektu artistiko interesgarria da, diaspora pintatzea, eh? Ze horren bitartez ere ikertzen ari gea, hausnartzen ari gea, pixkat, pentsatzen ari gea zer dan diaspora. Eta horrek, aukera ematen dit baita ere, antolatzaileak zoriontzeko, erakusketan, atzo zabaldu zan Baionako museoan, Baionako Euskal Museoan zabaldu zan erakusketan ikusi ditxeulako baita ere proiektu artistikoak, diaspora pentsatzeko. Eta hori, iruditzen zat, hitzaldi hauek oso ondo daudela, eta ikerketak oso ondo daudela, baina, zabaltzeko modu bat izan daiteke baita ere gizartearen artean, gizartearen barruan, diaspora modu, visual edo entzumen edo beste gauza baten bitartez, ez? Alde horretatik, iruditzen zat, gai interesgarria dala gizartearentzat eta horregatik daola horren beste artista momentu honetan, diasporari buruz, lanian, ez da? Lan bat da, beraiek egiten ari diana, eta horrek islatzen du, gizartean oso gauza, interesgarria dala momentu honetan diasporari buruz hitz egitea eta hausnartzea eta pentsatzea, ez da? Azkenik, hirugarren eta laugarren atalak, gaurkoak izan dira, izena zuen Euskal Artea eta frankismoaren kontrako erbestealdia, eta nik laugarren atalarekin lotu dut, itzultzearen ideia, ze nik uste dut, lotuta egon diala gaurko bi atal horiek, ezta? Gaurkoan ikusi ditxegu exilio traumatikoak, exilio traumatikoa deitu diot gerra zibilaren ondorioz, izandako exilioari. Nik galdetzen diot nere buruari ia beste, aurrekari batzuek badauden eta beste exilio, politiko batzuek egon zian gerra zibila baino leheno, guk beste gerra zibil bat sufritu gendun hemeretzigarren mendian, eta da gerra karlistak batez hegoaldean, eta ia horiek ere, edo baita ere iparraldean, iraultzaren ondoren, ia egon zian baita ere exilio forzatu batzuek euskalduna joan behar izan zutela Euskal Herritik, ez da? Eta horiek ere ez daude gehiegi ikertuta, ez? Burura etorri zat, adibidez, Sánchez Ostizen liburua, ez dakit ezagutzen duzuen Sánchez Ostizen literatura, baina liburu bat daka en Bayona bajo los porches, eta hor kontatzen du, karlismoaren exilioa pixkat. Eta interesgarria iruditzen zait baita ere, ze hor azaltzen dian elemento asko artistikoa dira, ez? Argazkia, argazki bat da aitzaki bat, kuadroak, eta abar, ez? Alde horretatik, ba, interesgarria iruditu zat baita ere exilio traumatiko horiek ikertzea, ez bakarrik gerra zibila, ba, agian gehiago ikutu gaitzuelako, hurbilago daolako denboran, baino beste gerra batzuek egon dira. Adibidez baita ere, pues, ez dakit, aurrenengo mundu gerran zenbat jendek egin zuen ihes, iparraldetik, ba, gerran ez egoteagatik, ezta? Eta hori ere oso interesgarria iruditzen zat, alde pazifista hori, ba, asko interesatzen zatelako, ez? Dudik gabe exilio traumatiko horretan, ba, adibide indartsuena hurbilago daolako, hurriago daolako, denboran gerra zibilarena izan da, Espainiako gerra zibilarena, eta Mirian Alzurik oso ondo, aurkeztu du adibide bat, Juan de la Encinarena, beste intelektual bat izan zitekeen, baina Juan de la Encinak oso ondo islatzen du pixkat intelektual euskaldun bat, ba, pixkat jun biharra izan zuna, momentu batean, republikazale izateagatik, ba, pentsalari batek kanporatu egin behar egin zuten, ezta? Modu batera edo bestea esanda, eta horrek eragiten duen baita ere, pobrezi intelektuala gelditzen dan herrian, esan nahi dut, azkenean gu badakigu Espainia askoz ere pobreago esnatu zala 29tik aurrea, ze azkenean, intelektualak alde egin zuten, herrialdetik, eta baita ere ze aberats bihurtu zian jaso zituzten herrietan, ze azkenean Mexikoren, adibide ona izan daiteke, badakizue, beraiek jaso zituztela erbesteratu asko, errepublikarrak, eta horrek, ba, nola, mo, ba, nere ustez behintzat badago horrelako, politika bat Mexikoren aldetik, ba, erakartzeko intelektual, kasu horretan europarrak, espainiarrak momentu horretan, eta pixkat garapenarako modu bat izan daiteke, ez? Alde horretatik diasporak edukiko lituzke, ba, bere bi aldeak, ez? Ba, alde txarra gelditu dan herriarentzat, ba, alde ona jasotzen duen herrialderentzat, ezta? Maialen Narvaitz Fritschik berriz hitz egin diu beste adibide batei buruz, Monzonei buruz, Isidro Monzonei buruz, Venezuelan kasu honetan, de la Encina Mexikora juntzan, oso antzeko, adibidea da, baino gauza bat sartzen du eta da bueltarena, eta hori ere interesgarria iruditu zat, ez? Ze, de la Encinak ez bezala eta beste asko ez bezala, ba, Arteta edo Tellaetxe ez bezala, ba, Isidro Monzon bueltatu zen Euskal Herrira, nahiz eta ez Hego Euskal Herrira izan, baina Euskal Herrira bueltatu zen eta jarraitu zuen hor zerbait, bueno, lanian, bere lana arkitektua izatea zan, ez? Horregatik, ba, bueno, pixkat sartzen du beste aukera bat eta da buelta nolakoa izan daiteke migrante baten buelta, ezta? Hor aparkatuta lagako momentu batean, ze beste idea bat da hor, aipatu nahi detena eta hor azaldu dana bi hitzaldi horietan, bai, Miriam Alzuriren kasuan eta bai Maialen Narbaitzen kasuan, eta da, nola jasotzen duen, ba, jendiak emigrantia, ezta? Bietan, ba, zeon horrelako, bazterketa sentsazio bat, jendiak ez du nahi emigrantia hartu, ba, arriskutsua dalako, komunista dalako, berdin zait zer, baina orokorrean gaur egun ere somatzen ari gean gauza bat da, gure artean, eta guk askotan gure burua bilatzen, de repente ikusten dugu horrelako gauzak esaten, beldurra lana kentzearena, propaganda politiko horien kontra, ez, horiek ez dakit nolakoak dian, ez dakit ze, eta orokorrian da emigrazioaren inguruan egoten dian, ba, arazoak, ezta? Eta pixkat, ba, gaur, esperientzia historikotik ikasi dezakegu gu ere emigrantiak izan geala, eta guk ere emigrantiak, ba, modu batea edo bestea, ba, ondo jaso beharko genituzkeela, ezta? Beste adibide bat, egon da gaur goizean, eta da Anthony Heistek, hitz egin diu Miguel Marinari buruz. Miguel Marinaren adibidea da beste artista bat, ba, kanpoan atzerriratuta eta ezin zuena bueltatu, hor ere bueltaren problema egongo litzateke. Eta gero, JJ Azanzaren, hitzaldian hitz egin diu bueltaren aukera, adibidez, Oteizarena, ez? Emigrante da momento batean, Oteiza ez zuen emigratu ez arazo ekonomikotik eta ez da ere arazo politikotik, baina bueno, emigratu zuen momentu batean eta buelta egiten du. Beraz, buelta posible bada behintzat kasu horretan, ez? Beste buelta batzuek kontatu dizkiu Vivian Delpexek, bere hitzaldian, kanpora juntzian emigrantiak nola bueltatzen dian, ezta? Eta hori ere oso interesgarria iruditu zat, ze bi aukera egoten dira normalian. Emigrantiak bueltatzen dira bisitara, ezin duelako bertara bueltatu, ja beste bizitza bat egin duelako beraien herrialdetan, edo bueltatzen dira aberastuta. Eta aberastuta, bueltatu dian horiek, oso interesgarria da nola erakutsi egin behar duten beraien aberastasuna, arkitekturaren bitartez, batez ere, Delpexek, aztertu duen, adibidea, baina baita ere, Anthony Heistek bota dun hitz bat, ez, ostentazioarena, ostentazioaren ideia hori oso erakargarria iruditu zat, ez? Nola egiten dan emigrantearen sindromea deituko diogu horri, posible da, ez? Pixkat erakustia beraien aberastasuna, ez? Nei hori, interesantia iruditu zat. Baita ere, egon dia goizean beste exilio aukerak, bat izan da, Nausicaa Sánchezen hitzaldian artistaren ihesaldiak, nahiz eta ez izan ez ekonomikoak, ez politikoak, egin daitezke, egoerarekin, ados ez daudelako, konforme ez daudelako, edo ikasketak egin behar dituztelako, Chillidaren kasua, erakutsi diu, barne exilioaren aukera bat ere aipatu deu, hori ere ikertzeko moduko zerbait izango litzateke. Ideia interesgarri bat egon da baita ere hor, eta da esatia, askotan gure herria ezagutzeko atzerriratu egin behar deula, ezta? Eta hori gertatu da askotan, eta artean askotan gertatu da, ez? Ez dakit ezagutzen dituzuen adibideak, baina adibidez, Zuloaga edo Losadak, Parisa joan behar izan zuen Espainiako artea ezagutzeko. Nahiz eta suposatzen da bai batek eta bai bestiak Pradoko museoan kopiak egiten ibili ziala, baina beraiek ez zuten ezagutzen Espainiako artea, ezta? Eta modu bate Txillidak eta Oteizak ere Euskal Herriko artea nik uste dut ezagutu zutela, kanpoan, ez? Eta gero bueltatu izan zian eta hor sentitu zian euskaldun kanpoan, bertan baino gehiago, ez? Azkenik, beste exilio baten aukera planteatu digu Javi Muñozek gaur goizean, eta da arte lanen exilioa. Hor ere oso mundu interesgarria. Badakizue, arte naziaren inguruan ja idatzi diala liburu asko, pelikulak egin diala, eta horrelako gauzak artea, ze istorio pasa zituen, Bigarren Mundu Gerran, gauza bera egin beharko genuke, Euskal Herriko artearen inguruan, ez? Berak oso ondo azaldu dio, Espainiako Gerra Zibilean gertatutakoa Bilboko museoko bildumekin, eta nik momento batzuetan, historiatik istorioetara pasa naiz, ja nere imaginazioan, ez da? Eta Marinakin ere pixkat hori gertatzen da, ez? Iruditu zait Miguel Marina dala pertsonai bat, istorioak egiteko, ez? Bere biografia izugarri bat iruditu zat, ez? Orduan, alde horretatik ere iruditzen zat zabaltzen diala beste aukera batzuek, nahi baldin baduzue aukera artistikoak izan daitezkenak, baino posible dira baita ere, ez? Esan nahi dut, arteak, berdin beste gauza batek bezala ikertu eta pentsatu dezake. Beraz, bukatzeko. Ikerketa ildo batzuek zabaldu dira bi egun hauetan, eta hori azpimarratu nahiko nuke, ez? Ikerketa ildoak izango dialako, guretzat, etorkizuna, ez da? Edo guk agian egin deu, horrelako antolatu deu, horrelako elkarrizketa hauek antolatu ditxeu lan ildo batzuek markatzeko. Sentitzen dut, pixkat, lana, gizarteraren bizkarrera botatzea. Alde batetik, arte lanen exilioa, komentatu dizuedan bezala, bilduma kanpoan, beste gai bat izango litzateke, badaude bilduma batzuek euskal artearenak kanpoan, eta ez ditugu ezagutzen, ez? Ikerketa ildo bat izan daiteke, barne exilioarena ikerketa bat izan daiteke, diasporaren bueltak eta ostentazioa ikerketa, ildo bat izan daiteke. Atzerriak euskal artistak, atzerrian, euskal artistak egindakoa, ez dugu gehiegi ezagutzen, ze guk ezagutzen dugu, adibidez, ez dakit, hartzen baldin baduzue biografia, oi, liburu bat, Artetari buruz edo Tellaetxeri buruz, bukatzen dira Gerra Zibilean. Eta gero, pertsona hauek Artetak ez gehiegi, ez zuen gehiegi iraun, urtebete besterik ez, baina zerbait egin zuen Mexikon, eta ez daki oso ondo zer. Eta Tellaetxek adibidez, jarraitu zuen pintatzen Perun, eta, ez daki oso ondo zer egin zuen, eh? Ematen du, pixkat hor dago pendiente, Beste errefuxiatu horiek baita ere, karlismoaren inguruan edo beste arrazoi politikoen inguruan, errefuxiatu horiek ibili dianak munduan. Euskaldundu ditugun artistak, beste diaspora mota bat izango litzateke justu kontrakoa, hau da, begiratzea guk ze diaspora bereganatu deun, eh? Adibidez, Regoiosen edo Tillaken adibideak oso interesantiak iruditzen zaizkit, ez? Regoios ez zan euskalduna, baina euskalduno izan zan, ze berak euskalduna izan nahi zun. Eta Tillakek momento batian ere, euskalduntasunaren harrotasuna, adierazten du, pentsa ezazue Tillaken, pare bat marrazki libro de oro de la patrian argitaratu zian, ez? Hori baino euskaldunago, nahiz eta Tillak ez zan euskalduna, beste, ikerketa lan bat egon daiteke, ez? Diaspora eta boterearen artekoa izan daiteke baita ere beste ikerketa ildo bat artetik oso interesgarria izan daitekena, ez? Boterea politikoa eta ekonomikoa, badakigu botere ekonomikoa izan zuela, esan zutela euskaldunak Hego Amerika beteta dago, dudik gabe, botere politikoa Ipar Amerikan baita ere, Laxalt familia hor dago baita, eh? Beste adibide bat izan daiteke, ikerketa ildo baterako. Identitatearena, eske identitatearen ikerketa ildoak ez dauka bukaerarik, ez? Eta nik uste dut hor arte garaikide versus arte tradizionalaren ideian ere sakontzen jardun behar dugu, da, ez? Jarraitu behar dugu horrekin, ez? Eta bukatzeko nik uste dut, ikerketa ildo bat izan daitekela baita ere marginazioarena eta adaptazioarena, ez da? Arazo horiek, nola konpondu zian edo ez zian konpondu, segun eta, hau da, aurrera nola egin, atzerriko herrialde batian, arteak horretarako tresnak ematen ditun edo ez, eta, hori guztia nik usten dut egiteko dago, ez da? Eta, honekin, proposamen hauek guztiekin, ez dira gutxi ikusten duzuen bezala, bukatuko nuke ondo iruditzen dudik gabe, norbaitek zerbait, hau da, eztabaida edo irekita dago, eh? Bai, nik esango nuke ja bigarren jardunaldi batzuek egiteko materiala ja badaola. Imaginatu hau dana ikertzen hasitzen bagea, ja beste serie bat, ez, edo? Baina hori nik uste dut ona dala, ezta? Eta horretarako antolatzen diala horrelako eztabaidak, ez? Pixka bat aukera emateko, hurrengo, ikerketak, ez? Bueno, ez dakit, dudik gabe egon daitezke gehiago, eta zuek nola ez dakit, nik horrela hartu dut, baino ikusten duzuen bezala, bada, ez dakit nola esan, nere lana izan da horrelako notario lana eta jaso ditut hemen, baino zuen pertzepzioa ezberdina izan daiteke. Ona da, ez? Orokorretik ja, gauza zehatzetara ja mugatzea. Bai, ikusten dutenez laneako prest. Eskerrik asko.